Adierazpenak lagunduko gaitu norbanako mundua ezagutzera. Eta horrekin batera, kanpora nola harremandu ere. Emozio oso konplexuei bide bat irekitzen die. Eta gainera pentsamendu berritzaileak ateratzen ditu. Konektatzen gaitu iturriarekin, gure berezko pertsona horrekin. Horrek ematen digu aukera gu garen moduan adierazteko. Horrela adierazpenak ahalbidetzen du arakatzea, komunikatzea, transformatzea eta elkarbanatzea. Atentzioa jarriko dugu gorputzari, eramango ditugu eskuak gorputzeko edozein atalari. Mina daukagulako izan daiteke, zirrara bat dugulako, oso sentsazio ona, lusaketa on bat egin dugulako, dena delakoa. Horko sentsazio hori hartuko dugu eta aterako dugu kanpora, gure buruaren aurrean jarriko dugu eta berarekin jolasten hasiko gara. Plastilina edo lokatza izango balitz bezala, edozein forma emanez, landu dugunean forma konkretu bat eman aldiogu. Eta azkenekoz, forma hori daukagunean jada, hitz bat idatziko dugu, masa horrekin. Berriro hartuko dugu eta sentituko dugu pixka bat. Ikusiko dugu forma horren dentsitatea edo dena delakoa aldatu egin den. Guzti hori eginda daukagunean, besterik gabe askatuko dugu. Polita izango litzateke momentu horretan, klaseko leihoak irekiko bagenituzke. Eta horrela behar dena aterako litzateke eta transformatu dena eta gelditu nahi dena gelditzeko.